Ordenagailuan beti instalatuta daukadan bideojoko horietakoa da Enter the Gungeon. 2016 urtean Dodge Roll Studioak argitaratutako palanka bikoitzeko roguelike tiro jokoa dugu. Balen eta pistolen ziega astralurtarrean harrapatutako lau heroi edo gaizkile kontrolatuko ditugu, iragana hil dezakeen pistola lortzeko helburuarekin. Bide ikuspegi isometrikoarekin, bala itxuradun arerioen aurka hariko gara dozenaka arma erabilita. Ez dira donolako pistolak, eskopetak edo metraitak izango ordea. Popkulturari eta batez ere bideojoko ikeinu egiten dieten denetariko arma eroak bilduko ditugu partida bakoitzean. Samusen kainoia, revolver Oceloten errebolberra, Jim Cesareren pistola, bururatzen zaitzun edozer eskuratuko dugu. Armek eta objektuek, gainera, sinergia zoroak desblokatzen dituzte. Tiro erraldoiak, bombardaketak edo babestuko gaituzten saldunak esaterako. Bullet Hell kutsua har dezake tituluak, izan ere, pantailan dozenaka tiro eta arazo batu daitezke une berean. Zorionez, gure itxulipurdi mugimenduarekin edozer saiesteko gai izango gara. Partida bakoitza hutsetik hasiko dugu. Ziegak askotariko sekretuak eskutatzen ditu, baina dragun hilgarria akabatzea da erronka nagusia. Solairu bakoitzean, arerio desberdinei aurre egin beharko diegu, armak, altxorrak, dendak, zein bestelako laguntzak aurkitzen ditugun bitartean. Kooperatiboan joka dezakegu gainera. Lagun batekin elkarlanean errazagoa izango da Gungeona esploratzea. The Binding of Isaac edo Hades bezalako jokoak gustuko badituzu, eman aukera bat Enter the Gungeoni. Roguelike jokoen artean erregetako bat inolako zalantzarik gabe.